Lehen araua eta ziurrenik garrantzitsuena. Ez herri idazten hasi aurretik, gaia ondo pentsatu, eta behin idaztean, arira joan. Blogetako helburu nagusia, irakurlearen arreta erakartzea da. Hasiera-hasieratik erronka horri heldu iezaiozu. Beraz, izenburua deigarria jarri. Ez usatu irakurlea lehen begikolpean. Testua ez dadila izan pantailan edo ekranean, sartzen dena baino askoz luzeagoa. Alegia, mamira. Irudiaren indarra baliatu. Idatzi duzunarekin osagarri den bideo edo irudiren bat bilatu eta erabili beldurri gabe. Irakurleak estimatuko du. Testuei xuxen pasa. Akats ortografiko topatzen zuzentzailea. Oso errez deskarga dezakezue, doakoa da, eta normalean itetugun akats tontoiek klik bakarrian konpontzeko aukera ematen du. Diseinua zaindu, letra tipua eta tamaina, koloreak, parrafoen arteko tartea, marginak, argazkien kokagunea, itxura pixka bat zaindu bakan. Kontuan izan, humorea eta ironia oso bide onak diela jendean gana heltzeko. Erabili itzazue beraz, bizitza nahiko gogorra da, zuen blogea sartu eta asperdura kolpe berri bat emateko. Partekatu idatzitakoa, atera zukua Twitter eta Facebook bezalako sare sozialei eta lizentzia aske bat ipini zure lanari. Horrela, jendeak arazorik gabe zabaldua izango du. Irakurleak zaindu, iruzkina dituzunean blogean erantzun, eta kritika baldin badituzu, bada onartu egin beharko dituzu. Azken finean, irakurlea zaintzea da kontua. Legeak lege, izan zaitez aske. Arauak hausteko dira da.